Bueno, kaixo, bioi, zer moduz? Ongi? Ongi eta zu. Oso ongi baita ere. Gure ikusleak koka daitezen, aurkezpen txiki bat egingo dugu, bale? Zurekin hasiko naiz. Ni Nerea naiz, hemen Iruñekoa, baina orain lanean banabil Mendigorrian, aurreskolan. Eta 25 urte ditut, eta Iruñeko Euskaraldiaren batzordekidea naiz. Eta nik uste du, nahiko polita izan daitekela horren inguruan solasalditxo bat edukitzea. Oso ongi Nerea. Eta zure kasuan, hor zaitugu? Mikel naiz, Gareskoa, Iruñean sortua, baina Gareskoa eta Garesen bizi naiz. Euskalduna, Euskaldun berria, eta orain une honetan Euskara Bideko zuzendaria naiz, Nafarroko gobernuan hizkuntza politikaren ardura kudeatzen dut. Eta hor, bi bide edo bi lan garatzen ditugu nagusiki, alde batetik euskararen sustapena gizartean eta bestetik urratsak ematea euskararen erabilera administrazio publikoan eta bermatzeko. Beraz, nik uste, Nerearekin baditugula puntu komunak. Zer polita elkarrizketa, bai, euskarari buruz hitz egitea eta zuen lanbidei buruz baitere, nahi baldin baduzue. Utziko zaituztet? Bale, nik kafe bat hartzera noa, eta hemendik ratutxo batera gertuko naiz berriro. Pinari gabe. 57. Gares. Lanbidea Euskara teknikaria. Une honetan hizkuntza Euskara Bideko zuzendaria naiz, baina lanbidea Euskara teknikaria. Berria. Lankidekin, alabekin, eta lagunekin, aukera ematen didaten guztiekin. Estimatzen dudan jende askorekin, eta hizkuntza askotan muga izaten da, baina izen zehatzik ez dut. Zuka. Ez, tamalez ez. Ez. Nerea, lehen entzun dut Euskaraldiaren inguruan inplikazioa duzula eta ikusiri Euskaraldiaren ekitaldi potoloena gertu dugula. Jakin nahiko nuke pixkat ze ikusten duzun, nola ikusten duzun orain arteko lana eta oso proiektu interesgarria iruditu zaidalako hasieratik. Bai, esan bezala oso gertu dago, berez hasiera izanen dugu azaroaren 23an, eta bertatik aurrera 11 egunez bete beharko dugu hartutako konpromiso hori. Eta egia esan orain arte lana izan da jendeari informazioa ematea, saiatzea sortzen Iruñe herri mailan batzorde ezberdinak Euskaraldiaren aurretik eta pixka bat lanean laguntzeko, eta orain izen emateekin gaude. Izen emate horriak Iruñean baditugu euskaltegietan, zibiboxetan eta karrikiri elkartean. Eta hemendik aurrera geratzen zaiguna da nahiko gutxi. Formakuntza saio batzuk izanen ditugu. Horiek izanen dira banatuak belarri prestendako eta hau biziendako. Eta saiatuko garena da edo tailer horien formakuntza horien helburua bada aditu hainbat, alde batetik euskaldun bezala alduntzea edo, ikusteko egoera ezberdinetan hitz egiteko aukera dugula edo eskubidea dugula, zen askotan konplexuengatik edo beldurrengatik ez du egiten, baitare lantzen dugu aurre iritzien kontua pixka bat, zeren askotan kokapenarengatik edo pertsonaren itxuragatik nire gure lehenengo hitza gazteleraz izaten noi da. Eta gero baita ere Euskaraldiaren tartean izaten aldiren egoera batzuk kudeatzen laguntzen dugu. Adibidez, lehenengo hitza euskaraz emanik bestearen erantzun ezberdinak nola kudeatu, nola landu, nola sustatu jenderi euskaraz egitea. Eta horreko eguna egon ginen komentatzen oso polita ikusten dugula Euskaraldiaren lana edo sortzen aldena, zeren benetan uste dugu gure hizkuntza ohiturak aldatzen aldirela. Zen adibidez nire gurasoak erdaldunak dira eta nik eskolan ikasi dut euskara, esan duzela eskolan. Eta orduan ikusten dut, badagoela nire inguruan jende asko, esan duzela inguruko jende asko, euskalduna dela, ereduan ikasi duela bizi guztian,
baina ez daukala ohiturarik euskaraz egiteko. Eta ia, ohitura falta horrek ekarri dizkio zailtasun batzuk euskaraz komunikatzerako orduan. Elkartzen garenean lagunak eta batzuetan gai dira asko solasaldi horretan euskaraz egiteko, baina gero gaztelera behar dute erantzun batzuk emateko. Eta nik uste dut, badidez, euskaraldia bezalako dinamika batek pertsona horrei ematen aldiela olako laguntza bat berriz hartzeko euskara. Zen hori 11 egunez aitzakia bezala edo badaukazu izena eman duzulakoz, eta gainera txapa izanik pixka bat babesa duzu, ez? Olako txaleko antibalas bat ematen duzula, zeren izena eman du eta badaukata hemen. Eta nik uste dut polita izaten aldela jende guztiaren dako. Ohitura daukaten entzako eredu direlako eta laguntzen aldigutelako bere bidea erakutsiz euskaraz bizi ahal izateko Iruñean bertan edo beste eremu batzuetan. Eta aldi berean ohiturarik ez daukaten hoiei pixka bat sustatzeko euskara hori, eta nola ez, ezagutuko dugu jende asko ez genekiela euskalduna zenik. Eta saretze bat baitaren ikuste gonen dela euskaldunen artean. Nik uste erronka polita dela zuk esan duzu, ez? Ohiturak aldatzeko balioko duen jarduna izango da, ez? Nik gogoan dut duela gutxi izena eman nuenean, ordenadoreak galdetzen dizu, ez? Belarri prest ala aho bizi izan nahi duzun, ez? Eta euskalduna baldin bazara, ateratzen zaizuna lehenengoa da, aho bizi. Baina gero, egun hauetan, bueltak hasten zaeta esate, bai, baina zure inguruna ezagutzen duzu, badakizu jende asko ez dela euskalduna, orduan, igual nekatuta zaude 11 aldiz saiatzen ibili zarelako eta ez duzulako beste aldean euskalduna aurkitu, eta hor hartu dituzu nolabait erosotasun batzuk, ez? Ez dut euskaraz egingo eta orduan esate. Orain, nire konpromisoa da beti euskaraz, lehenengo hitz euskaraz izate, eta igual erosoagoa da niretzat belarri prest izatea, ez? Eta beti zabiltza buelta horiekin, gaina ni ere euskaldun berria naiz, nire adinagatik ez genuen aukerarik izan eskolan ikasteko, baina gogoan dut euskararekin eduki nuen lehenengo kontaktua izan zela, ni Rotxapean bizi nintzen, eta auzokide batzuk baztandarrak, lekarozkoak, eta amak semeari euskaraz egiten ziola, ez? Eta niretzat hasiera batean zen guztiz ezaguna zen gauza, ez? Eta, interesa piztu zitzaidan, eta gero 15 bat urtekin, institutuan aukera izan nuen euskara klasekin hasteko, eta batean mundu bat ere zitzaidan, ez? Eta horrela jarraitu nuen, ere ingurunea ezen oso euskalduna, euskaltzalea neaurrendi batean, baina, egia da, halako batean, ohartu nintzen, bi hizkuntzekin, harremanaterako aukera gehiago neukala, baina gero urteen dinamikan, sartzen zara dinamika batean, eta halako batean, orain etorri da niretzat ekimen oso potentea, euskaraldia, denontzako pizgarria izango dena. Bere neurrian hartu behar duguna, ze gure inguruneak ere ez dira oso euskaldunak, eta orduan ezin dugu pentsatu ohiturak aldatuko ditugula sakonki, baina, gutxienez motibagarria gertatuko da dudarik gabe. Gabe. Nerea. Iruñea. 25 urte. Zitzaia haurreskola batean. Euskaldun berria. Aurten lanean posible dudanarekin, batzuk ez gerako euskaldunak, lagun gehienekin euskaraz egiten dut, eta normalean inguraren arabera baita ere saiatzen naiz beti euskaraz egiten. Gustatuko litzaidak euskaraz egite, edo behintzat solasaldi guztiak euskaraz egin ahal izatea, berarekin eta nirekin, oraindik nire inguruan dauden lagun batzuk, oraindik ez dira gai edo elkarrizketa osoa euskaraz egiteko, eta hiekin gustatuko litzaidak euskaraz egin ahal izatea. Zuka. Ez bakarra. Uste dut ez ezin dela, edo behintzat era osasuntsu batean guretzako ezin dela.
orduan, eta zuk orduan, zera, Sanduzelaiko eskolan ikasi zenuen. Bertan ikasi nuen gurasoak eta Mendebaldeako auzokoak ziren, eta bertan berez gertutasunarengatik jaso daukagu, baina gurasoek autoa egin zuten eskola publikoarengatik edo, eta orduan joan nintzen Sanduzelaira. Eta adibidez, bertako kadriarekin zuk aipatu duzuna Belarri Prestu da bizi izatearena, jende askok uste du hau bizi izatea dela, ze bata edo ega izatearen parekide. Eta adibidez, haiek esaten zidaten, egon ginen komentatzen, daudela pertsona batzuk berez gaitasunangatik hau bizi izaten altzirela, gai direlako dauzen elkarrezketa euskaraz edukitzeko. Baina aldi berean, baude pertsona batzuk, nahiz eta gaitasuna izan, ohiturarik ez dutenak. Eta orduan, 11 egunez, 100%ean euskaraz egitea, guztiz ezinezkoa da. Eta orduan, pertsona horiek berez, eman egokiena da, edo bena da, Belarri Prest bezala izen ematea, eta jo hurrengo urtean, ohiturak aldatzen eta hau bizi bezala izen ematea. Baina hori ez dela azken finean gaitasun kontua, baita badela ohitura kontua, eta hori azken finean konpromiso hartu duzula edo bizi edo Belarri Prest izatea, eta zintzotasun bat zorri duzula ez, jende askok hartu du hori, saiatzea ahalik eta bizi gehiago edukitzen edo ez. Jendeak hartza konpromisoa erosotasun batean eta benetan gero konpromisoi betetzea. Nik uste helburua dela hori, ez? Jendea eroso sentitzea. Bere burua behartzen baldin badu eta egoera behartuetan bizi bada, nekea etorriko da momenturen batean, ez? Aldiz, bueltan etortzen baldin bazaio pizgarri positiboa, animatuko da, eta Belarri Prest dela pentsatuko du, baina gustora baldin badago egoera horietan, salto emango du gero eta gehiagotan euskaraz egitera, eta Iruña edo Iruñerria bezalako ingurunean urrats horiek ja sendoak dira, emateko, eta hori hemen nik uste askotan egia da, batzutan presio hori sentitu dela, ez? Euskaraz hitz egiteko ezagutza akademiko altua izan behar duzula, eta nik uste dut Euskaraldiak duen alderdi ona da ere, hemen helburua da zure eguneroko bizitzan, euskaraz hitz egitea, eta arazoa baldin baduzu zerbait esateko, erderaz esan dezakezula arazorik gabe, besteak euskaraz erantzuteko aukera izango duelako, eta hori adierazi diozulako, eta horrela erabilera zabalduko da. Bai, eta azken finean hori, Belarri Prest izatea ez dela txarra zen azken finean, aurrekoan egon ginen, azkeneko aldiz, egon nintzen Mendebaldeako eta Ermitagainako festetan, bertan informazioa banatzen, eta jende asko gerturatzen zen esaten, haiek ez daukatela maila euskaraz egiteko, deus ez. Baina aldiz, gaiziela ulertzeko. Eta haiek zeukaten bere burua estorbo bat izanen bat zira bezala edo estorpezu bezala. Eta orduan oso argi utzi genien holako pertsona guziak badirela euskaldunendako euskaraz egin alizateko eta euskaraz bizi alizateko aukerak. Eta ez direla besteak, baina gutxiago azken finean euskaldunak direla, eta bai, landu beharra dutela eta pixkanaka hobetzen, baina hori, Belarri Prest horiek oso garrantzitsuak direla besteontzako edo guztientzako eta euskararentzako, eta baita ere, ez dugula euskaraz gaizki egiteko edo euskaraz egiterakoan okertzearen beldurrik izan behar. Azken finean, euskara hobetuko dugu egiten. Eta jende asko uzten dio egiteari uste duelako ez duela ongi egiten edo, baina azken finean, hizkuntza bat eta hizkuntzak egiten ikasten dira eta okertzen ikasten dira. Gero, beste aldetikan ere, garrantzitsua da ekitaldi edo ekintza hauek beste neurri batzuekin ere laguntzea, ez? Esate baterako nik dudan arduragatik garbi ikusten dugu erabiltzeko aukerak ere handitu behar direla. Euskaldunak askotan ez du erreztasunik bere bizitzan euskaraz komunikatzeko. Eta orduan guk ikusten dugu administrazioak ere
koherentziaren izenean balditz ere, urratsak eman behar dituela herritarrari euskaraz hitz egiteko aukerak ere errazteko, ez? Lan konplikatua da ere, ez dut esango lan errezean gaudenik, eta hizkuntza bilakaerak ez direlako egun batetik bestera gauzatzen edo urte batetik bestera lortzen, ez? Mendia, naiz eta azken boladan hondartzan amaitzen duten oporraldia. Ez naiz hola estilo bateko zalea, folk euskaraz aldenean, ez da nire doaia. Bai, azken liburua azken urtetan gehienak lotuta daude lanarekin, baina azken liburua eskuen artean dudana da Samarrek idatzi duena. Izenburua ezin dizut esan, baina irakurtzen hasia naiz. Orain egun hauetan aurkezteko liburua du, eta itxura ona hartzen diot. Azken filma, zinera ere gutxitan joaten naiz, azken boladan gehiago telebistako seriak edo ikusten ditut. Ez da nire, ez dut denbora bilatzen, naiz eta egin beharko nuken. Bai. Azken bidaia aurtengo oporraldian egin genuen Malaga eta Andaluzia aldean. Hor kontua da, guk ikusten dugu, batzutan euskaldunak nahi duen baino motelago aritzen garela, eta askotan gertatzen zaigu, errealitatea delako dena, eta gero eta euskaldun gehiago gaude Nafarroan, baina agian oraindik ez gara kopuru nahikoa erantzun egokiak lortzeko. Eta horrekin ez dut zuritu nahi nire ardurapean egon daitezken gabeziak, edo nire arduragatik dauden gabeziak ez ditugula behar bezala konpontzen. Baina esate baterako esan duzu ez, lan egiten duzula Mendigorriako haurtzaindegian eta gure eskolan eta euskaraz, ez? Euskaraz, bai. Eta, kuriosoa da, ez, lehendik ez genuen elkar ezagutzen, baina ni Garesen bizi naiz, orduan, ez, herri ondotik, ez, baina hor ikusten da, konpromiso bat dagoenean eta aukera ematen denean, herritarrak modu egokian erantzuten duela, ez, eta pentsatzen dut, zuretzat ere, olako herri batean, ez, euskararen presentzia hain txikia denean, oso esperientzia polita izango dela aurrekin euskaraz aritzea, ezta? Bai, gainera nik uste dut herriaren zati bat behintzat oso gogotsu dagoela, oso euskaraz egitearen alde eta oso positibo ikusten dute, bazeukaten gogoak umeek euskaraz hitz egiten hasteko edo behintzat hasteko kontaktu bat edukitzen euskararekin. Eta lehenengo egunetik, udaletik etorri ziren gurekin hitz egitera, euskara teknikaria baita ere etorri zen gurekin hitz egitera, egon ziren pertsona asko oso konten zeudenak, gurasoetaz aparte, gurasoak noski haiek eskatu baitzuten aldaketa hori, jende asko gogotsu. Eta baita ere polita da ez, laguntzea herri bat edo sektore bat behintzat, saiatzea herria baita ere laguntzen. Batzuk euskalduntzen, eta baita ere aldi berean, agian aldekoak ez diren batzuei erakusten ez dela deus txarra euskara sartzea. Bakarrikari garela batzuen eskubidei erantzuna ematen. Beste batzuei ez diegula eskubideak kentzen. Kontua batzuk ez zeukatela eskubide bat, eta oraintxe bertan eskubide hori eskaintzen ari diegula. Bai, gainera hori nik hango egoera pixkate ezagututa, egia da Mendigorriako haur batzuk Garesko eskolara joaten direla de eredura, ez? Baina askotan erronka handia da familia batentzat umea herritik ateratzea, ez? Eta orduan noski, beste aukerarik ez dagoenean, Gares ere ez dago bereziki urruti, ez? Baina egia da
gure eskolaren eskaintza gero eskolara eramateko aukera balego, gurasoen hautuagatik, momentu honetan aukera egon badago, baina kopuru bat eskatzen da, ez? Herriarentzat oso esperientzia aberatsa suertatu daiteke hori guztia, ez? Nik uste hasi direla oinarritik pixka bat, zeren guraso batzuengan edo somatzen da, ez dakit saldu zaien hori edo, umea dendako kaltegarria izaten aldela bapaten euskara sartzea, bere inguruan ez baldin badago, gurasoek ezinen diote lagundu, parkean total gaztera hitz egiten da zertarako sartuko diozu euskara, eta batzuengan, ez bakarrik Mendigorrian beste eremuetan eta somatu dut, guraso batzuei saldu zaiela haien kapritxo batengatik zergatik bere seme-alabak sofritu behar du. Eta azken finean ikuste dut, batzuetan hori gainera aurreskola jende askorentzako ez da zerbitzua da, kasi ez umeentzako ez da baliagarria, kasi pertsona askoren dago ez dugu deus egiten, ez dugu umeak ez ditugu umeak ezten, ari gara kasi umeak zaintzen, baina arte hor zaindegiak ditzen ziren eta batzuk horra dira oraindik. Baina nik uste dut benetan gurasoak hartzen aldutera lasaitasun bat eremu horretan, eta gero agian errazago edo ez hain beldurgarria aldaketa bortitza ikusi eskolara pasatzea euskara edo bintzat hildoa ume batzuen aukera bertan ematea. Mendia. Nik uste dut gehien bat gustatzen zaidala rock musika edo lako musika, baina euskal kantak baita ere asko maite ditut. Ez dut instrumentori jotzen. Bai, gustatzen zait gabetan eta tartetxo bat hartzea horretarako gustatzen zait. Azken liburua berriz irakurtzen nabilen liburua da, Isia Rozasena Beltzuria. Oreina. Dantzaria naiz dantzan aritzen naiz. Bai, tartea dudanean gustoko dut bidaiatxak egitea. Menorkara. Eta zure burua olako herri batean ongi ikusten duzu hiri bateko neska zaren aldetikan, ez, herri txiki batean integrazioa eta diot familia horiei ere euskararekiko atxikimendua erakustea eta nola ikusten duzu? Baina arte bere nintzen lanean Auzperrin, beraz txikiago oraindik herria. Bai. Eta bereziki hori atxikimenduaren gai hori zailagoa da batzutan. Zeren euskara hautatu duten horiendako oskorrazaiek nahi zuten eta gutxu gara bera badaukate. Eta nik uste dut beste gurasoei edo errespetua edo ezakit nola esan zer eskatzen alzaien zer edo ulertaraztea besteen eskubide hori zergatik den. Eta azken finean ikusten dut hori oso erraza dela txikimendu hori ematea edo baita ere umeiz, azken finean batek ez du euskaraz egin behar, ez baldin badio zerbait behartzen barnetik euskaraz egitera. Zen heldu batek esaten badio egizu, azkenean bagian zure horrean eginen du isiarazteko baino gero ez eginen. Eta nik uste dut horretan garrantzia asko daukala umeari benetan erakustea zer den euskara eta maitatzen erakustea. Eta azken finean ikuste dut ume bati euskara maitatzen jakiteko, erakusteko, garrantzitsua dela guk euskara maitatzea. Eta guk benetako argudioak edukitzea euskaraz bizitzeko. Zeren askotan ikusten da gure irakasleak, ereduan, umei saiatzen gara sustatzen irakasleak euskaraz egiten eta haien arteko jolas eta jolas euskaraz izateko. Baina gero, joaten zara irakasle gelara eta haien artean gazteleraz ari dira. Orduan, ume batei ez diozu erakutsiko euskara maitatzen, zuk ez baldin badituzu argudiak euskaraz maitatzeko. Orduan ikuste duzuk benetan maitatzen baduzu euskara, kontsumitzen baduzu euskara, euskal kultura, euskal musika dena, erraza da ume bati transmititzea maitasun hori. Azken finean, umeak imitatzen gaituzte. Eta benetan somatzen dute, zuk zerbait adierazten diozunean ume bati, somatzen du benetan euskaraz ari zaren barnetik eta azaltzen diozunean edo zein gauza lantzeko inauteriak. Hitz egiten duzularik horren inguruan, benetan ari bazara dirazten zuk sentitzen duzun zerbait edo zure herriaren parte den hori azaltzen, nik uste dut ume horrek jasotzen duela benetan ez bakarrik edukia baizik eta baita ere zure maitasuna jasotzen dute. Eta horrenkin baita ere barneratzen dut eta nik uste dut hori dela baita ere pixka bat eta orduan olako herrietan egin behar dena da hori. Zuk benetan maitatzen baduzu eta kontsumitzen baduzu,
zu izan. Eta azken finean ikusiko dute... Bai, eta gero horregatik ez, lehen aipatu dut oso garrantzitsua dela eskaintza egotea, gero nik gutxienez nire esperientzian ikusi dudana, ez? Nik alabekin euskaraz egin dut, euskaraz ikasi dute, haien lagun artekoa ezagutzaren ikuspegitik euskalduna da, nik uste gainera bizi garen giroan gure kultura eta gure herriarekiko lotura garbia dutela, baina gero aldiz haien egunerokoan ohitu dira gaztelaniaz egitera, ez? Nahiz eta talde berean elkartzen diren guztiak ikastolako lagunak izan eta esatuzuka hor zer egin daiteke nolabait ohitura horiek aldatzeko, ez? Aipatu dugu euskaraldia eta nik uste momentu honetan ekintza oso interesgarria dela, hain zuzen ere gizarte eragileen ekimena delako, ez? Eta askotan norberaren ekimenak pizgarriak edo lotura gehiago ematen dizute kanpotik etorritako kanpaina edo mezuaren baldin bada, ez? Baina gero nik ikusten dudana da, momentu honetan, adin gazteetan, ez? Eta igual zuk ni baino beto ezagutuko duzu, baina erreferente asko sortzen dira, ez? Orain sare sozialen bidez eta mundua ireki da, ez? Eta hor gauza potoloak, interesgarriak, deigarriak badaude, eta gehienetan ez dira euskaraz iristen, ez? Gaztelaniaz, inglesez edo... Eta orduan dugun eszenatoki horretan lehiatzeko dugun zailtasuna handia da. Eta orduan, euskal giro batean baldin bazaudet edo baldin badaude edo gaude, euskaraz egingo dugu, baina beste giro batean baldin bagaude agian ez. Eta lehen nire adinean gure referenteak nahiko hurbilak ziren, hiriburua, lurraldea, Euskal Herria, baina orain konektatuta egon zaitezke estatu batuetan bizi denen Iruñeko zure lagun batekin, ez? Eta nik uste proiektuaz eta hitz egiten dugunean olako gauzak aintzat hartu beharko genituzkela eta ikusi beharko genukela erabilera aukera horiek nola bideratzen ditugun euskara ez dagoen guztia euskaraz eskaintzeko, hori ere ezinezkoa da, ez? Baina haien intereseko gauzak euskaraz ere bizi ahal izateko, ez? Eta hor, erronka polita dugu, nik badakit, ez? Euskaraldian ibiltzen zaretenak ari zaretela heldu den urteari begira asmo batzuk pentsatzen, ez? Eta nik uste ez dakit, momentuz garbi duzuen nola gauzatuko den hurrengo urtetako egin beharra, baina gutxienez nik somatzen dudana da oso garbi duzuela aurten ez dela amaituko euskaraldiaren lana, ez, hurrengo urtetako erronka izango dela eta erronka politak izango ditugula, denok euskaraldiaren bidez eta euskara bidean ere erronka politak izango ditugu herritarren eskubideak momentu honetan administrazioak ez dituelako bermatzen eta jarraitu behar dugu lanean, noski, bestela lehen esan dut, inkoherentzia handia izango litzateke herritarrari euskaraz egiteko eskatzea administrazioak ez badu bermatzen, ez? Bueno, benetan harrapatzen nauzu txuri-txurian. Maiz lotxati samarra naizelako, baina gehien bat oharkabean gauza desegokiak esaten ditudanean. Nire herriari
batek izango luke agian itsasoa, perfektua izateko itsasoa. Bueno, inguruko basoetan eta ibili, eta gero agian aukeratuko nuke herriko feriak direnean oso giro herrikoia sortzen delako. Hola, herri, baztan aukeratuko nuke, bere zabaltasunean. Ez dakit erantzun tipikoa den, baina zibilizazioa itzultzeko baliabideren bat. Ez dakit gula agian. Ez dakit Mikel Laboa esate bateako edo bere lan apalangatik Kike Amunarriz bat ere zoragarriak egiten zaizkit. Ez komentatu duzuna nerabe tarte horretan ez dela gehiegi somatzen, guk hori Euskaraldia berez bada 16 urtetik gorako pertsonendako. Eta harritu ginen, joan izan garenean institututara edo festetan jarri izan ditugunean informazio guneak, hurbildu izan zaizkigu 13-14 urteko gazte asko, esaten haiek parte hartu nahi dutela, eta ea zer egiten alduten, ea zer... Esaten zaizu, sagian ezin dut izena eman, eta txapa ez da ere, baina zerbait egin dezaket egun horietan, edo zertan laguntzen alzaituztet eta somatzen dut, berez ematen du ez dela oso erakargarri euskara olako edade daukaten pertsonendako, edo nerabendako, baina nik uste dut, ari direla ez daki zergatik, baina erakargarria egiten zaiela. Egiten zaiela, bueno, ez da gutxi. Eta jotze dute informazioa galdet, informazio eski, eta egin zeguna berezia, zeren uste genuen justo edade horietan ez dela erakargarria olako... Gainera normalen adin horretan hartzen da erdara erabiltzeko joera, agian ez dakit erakargarriagoa delakoan edo, baina 13-14 urtekin gertatzen da pixkat, ordura arte euskaraz errezago, gustora egiten dut alako batean, ez dakit helduen mundua igartzen duten eta helduen mundua erdalduna ikusten duten eta orduan erakargarria egiten zaien. Ez da, nik gogoan dut proiektua antolatzen hasi zinetenean eta beti erabakiak hartu behar dira, ez? Eta orduan esatu da, 16 urtetik gorakoentzat. Ustez, agian gero egia da ez mezu guztiak ere adin guztietarako ez dira berdin lantzen, 14 urteko batentzat esaten bidaltzen duzun mezua edo eskatzen aldiozun konpromisoa edo 40 urteko bati eskatzen aldiozuna modu ezberdinean landu beharko litzateke, ez? Eta orduan nik uste, baina begira hor bat duzu, buelta emateko eta bide berriak ere irekitzeko, ez? Adin horietan zer egin. Nik gogoan dut tokatu zaidala esate baterako Nafarroa oinezeko antolakuntzan laguntzea, eta antolatzaileen kezka izan da askotan, adintarte horrekin zer egin. Nolabait daude, ez aurren mundutik aterata, baina ez helduen munduan, eta orduan oinezen aurrentzako ekintzak nahiko ongi definituta zeuden, helduentzakoak ere norberak bere kabuz eta ez dakiz zer, eta kontzertuak eta ez, baina alako batean 14 urtekin txiki parkak ez dira erakargarriak, eta helduen kontzertuak eta bertsolariak edo ez dakit edo ez, oraindik ere. Eta gogoan dut, azken urtetan esate baterako antolatu dute erronka deitu dutena. Egia da, bai. Ez, eta hori ikusten da, taldeka lantzen baldin bada eta badutela ekintza propio bat, ez egun osoan zehar, baina bai gutxienez, momentu batean inplikatuta sentitzeko eta gainera hor ere kapitainak euskaldun erreferenteak izatea bilatzen zen, eta orduan
nik ikusi dut hor asmo bat egon dela, ez? Eta baina gero jakau 16 urtetara iritsiko dira eta orduan 16 urtekoen egoerak biziko dituzte, ez? Eta orduan, bai, ez da, nik uste dut, momentu honetan ere, ez, oraindik ez dugu igartzen, ez, antzematen dugu, ez, nik aurkezpen egunean egon nintzen eta pentsatzen nuen, badago halako ilusio, halako gogoa, ez, ea azaroaren 23 iristen den, eta hau ea praktikan jartzen dugun, ez? Txiste esaldiriko berena. Oraintxe bertan, ez dakit, zein txiste. Zein ordutan merendu hartzen du vegano batek, 6-tan. Egia esan ikuste dut asko daudela. Oso askotan gauzak egiten ditut eta esaten ditut pentsatu gabe eta orduan ikuste askotan ditudala holako egoerak. Zer falta zaion? Nik uste dut gune euskaldunak edo eta pixka bat herri bezala ahalduntze bat falta zaigu. Ikusteko eskubide bat dela eta horren alde egiteko beldurrik ez izateko. Gustatuko litzaidake ezagutzea Iruñeko historia eta duela gutxi irakurri nuen badaudela ibilaldi batzuk edo ezagutzeko Iruñean emakumeek izandako presentziaz edo egindiko lanaz, holako egun bat gustatuko litzaidake. Bizitzeko, ez dakit, edo sakan aldea edo gustatuko litzaidake. Janaria. Nik uste dela horrekin lotua, txokolate balako gauza gozoa jatea. Norbait. Nik uste dut pertsona bat zaila egiten zaidala. Oraintxe bertan, momentu batzuetan gogorrak izan zirenean gure kulturaren alde egin zuten pertsona guzti horiei. Eta berezikin ikuste dut orain, ari diren eta ibili diren emakumezkoei pixka bat artetxo bat saiatzen egiten ari direnak oraindik eta aritu izan direnak horiei esker guk ere presentzia bat dugulakoz eta referente batzuk ditugulakoz. Eta zuk nola biziko duzuzuk azaroaren, lanean ari zarenez, igual esango duzu, emaitza ikusteko garaia iritsi da. Baita ere, hori ikustu izan behar dela oso polita, eta esanen duela arrakasta asko. Hasi baten ez genuen, nik uste dut elkartzen hasi ginelarik ez genuela uste olako arrakasta izanen zuenik, baina ikusita izen ematea irekizen momentutik jendea izen ematen hasi zuela oso azkar, zen normalean olako ekintzetan egin izan denean beste herrietan somatzen zen hasiera batean ez zuela kasi izenik ematen eta azkeneko momentuan ematen zutela gehiengoek izena. Abiz Lizarrako egin zenean, maratoia dezakin nola ditzen zen, esan zuten izen ematearen erdia kasik eman zela asteburuan bertan. Eta uste gene, holako zerbait espero genuen, eta ikusi dugu, hasieratik jendea etorri zela izen ematera paperean fisikoki edo internet bidez, eta ilusio handi ikusten dugu jendearengan nola parte hartzeko eta pixkat baita ere herri sentimendu bat, ez? Ari da sortzen ikusten dut euskaldun bezala edo ari gara ikusten ez gara elain gutxi. Sare sozialetan ere ikusten da jende asko, ni obiz izanen naiz, ni belarri prest izanen naiz. Eta benetan ikusten du zenbat jende dagoen zure inguruan edo zenbat jende dagoen lan egiteko eta euskararen alde egiteko gogoekin. Eta euskaraldiaren inguruan pixar hitz egin dugu zer dagoen etorkizunean, eta zuek euskara bidean eta zer duzu etorkizunerako? Lehen aipatu dut, ez, guk nolabait lan hildo asko dauzkagu, baina gure ikuspegitik bi dira nolabait hildo nagusiak. Bat da gizarte dinamikari begirakoak, edabideak euskaraz egotea ziurtatzea, kultur ekitaldiak euskaraz egin ahal izateko aukerak zabaltzea, udalek garatzen dituzten plangintzak eta bideragarriagoak egiten laguntzea, udal mailan oso lan polita egiten ari delako udal askotan. Eta gero daukagun eta hurrengo urtean izango da gure zeregin nagusia da
zenolako neurriak aplikatu ditzakegun administrazioan herritarraren eskubideak bermatzeko. Neurriak bi motakoak izango dira, alde batetik eskaintzen den informazioa gero eta gehiago bizkuntzetan eskaintzen ari bagara ere, oraindik asko falta zaigu, eta orduan hor ja modu planifikatu batez lehentasunak markatzea eta herritarraren interesetatik abiatuta gauzak eskaintzea, eta konplikazio gehiago duena da langile elebidunak jartzea herritarra artatzeko tokietan, edo dauden langileak formatzea euskaraz atenditu ahal izateko. Prozesu horiek ez dira hain errazak, eta orduan hori lehentasunak markatu beharko ditugu. Aurre ikusten dugu urte honen bukaerarako gutxi gora bera diseinatua izango dugula nola gauzatu nahi dugun hori, baina hori, eta gero etorriko da hurrengo urtetan hori praktikara eramateko aukera. Administrazioan oraindik Nafarroan dugun egoera bera dugu, Euskaldunak Nafarroan 15% gutxi gora bera bagara, orduan onartu behar dugu, egoera horretatik abiatu behar dugula. Baina onartu behar dugu ere, egoera hori badaukagu ere ez dela aitzakia neurriak ez hartzeko. Beste kontu bada, hartuko diren neurriak denek asetzeko balioko duten. Pentsatzen dugu ezetz, noski, errealitatea dena delako, talentasunak finkatu behar ditugulako, eta gero lanbide batzuetan zailtasunak egon badaude, mediku euskaldunak bilatzea ez da gauza erreza, eta orduan horrek adibide moduan, komplikatu egiten du. Orduan hor, erronka handiak dauzkagu, aurre egiteko indarra eta gogoa daukagu, eta Euskaraldian egiten niretzat oso emankorra izan den elkarlana, ez bakarrik, gauzak ez dira egiten ez bakarrik herri ekimenetik edo ez bakarrik instituziotik, baizik eta hor bilatu da ere elkarlan bat gauzatzea, hor ere ikusten dugu, arrakasta izan nahi baldin badugu, elkarlan bat gauzatu beharko dugula hemendik aurrera. Momentuz diseinu egoeran gaude eta implementazioa etorriko denean, nik uste detektatu beharko dugula herritarren eskaera non gertatzen den, lehentasunak eta finkatzeko. Eta, gertatzen dena da Euskaldunarentzat hori guztia da etorkizunean gertatuko den zerbait. Eta orduan, berera etortzen zaizun galdera, etorkizunean baina bihar, edo gaur, edo medikoaren gana joango naizenean, edo mendigorrian eredu aukeratu nahi baldin badut, non daude nire eskubideak, ez? Bai. Bueno, bikote, azelako hitz jarioa gaurkoa izan duzuena, Euskarari buruz hitz egiteko aukera paregabea, eta gainera jakinda, Nerea zu Euskaraldiko batzorkidea zarela, eta Mikel Euskarabideko zuzendari bezala. Interesgarria benetan, baina jakin nahiko nuke Nerea zure kasuan, zelako esperientzia izan den gaurko hau? Esperientzia politan ikuste dut, berarekin hitz egitea eta polita izan da, zen normalean egia esan, ohitua gaude, nik uste dut batzordekide guztiak hitz egiteko Euskaraldiaren inguruan, baina Euskarabideko jendearekin oraindik ez duen egin eta polita izan da. Gainera hori bera gareskoa izanik eta ni Mendigorrean lanean egonik, baita ere polita izan da elkartze puntu hori edo. Eta urduri, baina hasi batean urduri baita ere hitz egiterakoan eta zeren dena berezia edo berria delarik batzutan urduritasun puntu ere izaten duzu, baina gustatu zait esperientzia. Esaten dute egunero zerbait ikasten dela, ez ba? Bai, hori ikasi dugu. Eta zure kasuan, Mikel, zelako esperientzia izan da gaurkoa? Interesgarria eta atsegina, eta Nereak esan duen moduan
bueno, berezia, igual neurri handi batean, Euskaraldiaren berri nik esate baterako banuen agian bulego batetik begiratuta, izan dugulako harremana topagunearekin, eta tokatu zaite ekitaldi nolabait instituzionaletan edo publikoetan egotea, baina aldiz orain lehen eskutik entzun dut egunero Euskaraldia gorpuzten ari den pertsona baten esperientzia, eta ilusionagarria da ikustea eguneroko lan horretan benetan gogoa, kemena eta laitasuna dagoela. Orduan, zalantzarik gabe, 23an arrakastaren neurria markatzen ari dira. Eskertzekoa beraien lana, zuen lana, eta eskertzekoa zuen tarte hau eskaintzeagatik Xaloa Telebistari eta beste bat arte. Ni esker bioi, benetan. Zuei. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.